dezakegu? Basamortuan. Basamortura joaten bagara, han aurkituko dugu. Pasatu, begiratu ikutu, hemen da posible da ikutzea ere. Eta behitu zenbat desberdin ditugu. Lehen kontatu digute Maiderrek eta Irunek dakizuela pilo bat horretaz. Zenbat dira mineralak, ezagutu dituzuen mineralak, zeintzuk dira, konta idazu, zer ikasi duzue? Grafito, ezagutzen duzue grafito? Bai, eta zertzara balio du grafito? Zer egiten dugu grafitoari esker? Zer dakitu? Arkatzak ez da, egiten ditugu, eta zer gehiago, Zer mineral gehiago ikasi ditugu? Bakarrik grafitoa? Gehiago, Hala! Florita. Eta zer gehiago? Pirita, oso ondo, eta zer gehiago? Kalkopirita ere, oso ondo, eta zer gehiago? Malakita, oso ondo. Eta kuarzo? Bai, baita ere. Eta zer gauzak egiten ditugu mineralekin? Zer egiten dugu? Arbelak adibidez egiten dugu. Arkatzak ere, zer gehiago? Kotxeak ibiltzeko erabiltzen duguna, zer da? Gasolinari gabe, ezinezkoa da, ez da, kotxe bat mugitzea. Elektrikoa balin bada, bai, baina bestela ez. Ez da? Zer gehiago? A ber, kontaina, Zer gehiago egin dezakegu mineralekin? Adibidez eskuan jartzeko edo berarietan? Eraztunak ere, ez da? Bai, eta zer gehiago? Gero, eskulturak ere? Labelaketakoak? Erlojuak ere, kuartzozkoak, oso ondo, mutila. Oso ondo. Eta jateko? Beduro gabe, esan, jateko zer erabiltzen dugu? Eta diamantea, eta gudakizu gauza bitxikeri bat diamanteari buruz, gogorrena dela, ezinezkoa dela apurtzea, bakarrik beste diamante bat erabiltzen baldin badugu apur daiteke. Baina adibidez, erabiltzen baldin badugu beste presa bat, edo beste material bat, justu erraz apurtzen dena. Eta gogorrena, gogoratu zegin den. Diamantea. Beti gogorrena. Eta zer gehiago dakizu, konta irazue. Beitu, ikusi duzu nolakoa den azurita? Badakizu nahi zergatik diritzen zaio azurita? Zergatik izango da? Azurita. Beitu, itxasaten da azurita. Azurita? Urdinez azul, ez da? Gaztelanez azul. Horregatik azurita. Baina egin bat kolore ditu, Hau izango esan badakizu ez izango zena? Urdinez, hori da. Usu. Oxidatuta da, Claro, eratu da. La materia de tiempo bezala. Oxidatuta. Hori kasi duzu ez da? Beitu. Eta beste bat, horrela... Bueno, hemen oso polita dau, ni apropos, apropo dut hau. Badatu izo zergatik, ikusteko barnekoa. Horrela zegoen. Aurkitu genuen. Bale? Horrela ez da zer ikusten. Baina berdenatu apurtzen baldin badut. Basuro batean bezala. Zer ikusten da barnekik? Iztiratsua da ikusten dena, begiratu. Behinean ikusten da hori. Ikusten da? Bai, polita da ez da. Hau oso polita. Eta badirudik basuro txiki bat ez da. Begiratu, barnetik, begiratu. Ikusten da, gustatzen zezue? Bai? ¿Y qué se nos da? ¡Hola! ¡Jolín! A ver, Ismael, zure txanda. A ver. Hola. Primera ikusten da mutila? Ikusten naiz, a ver, Eide. A ver. Egin trukoa, nik esan dizudan. Ikusten da? Eska. Ireki biak, eta bata estali. Erabili nahi baduzu hauzen, beste estali, bale? Urdina ikusten da? Arene? Ikusten da? Bai. A ver, etorri. Ikusten da? Oso ondo. Ikusten da?
Animo! A ver, pasa tu pinchel, a ver, ikusteko. Venga, fuerte. Venga, pasa tu pinchel, a ver, zer ikusten bada. Ez, venga, fuerte. Venga, horri apurtu behar duzu, Apurtu da. Badago minerala, a ver. Kontuz eskuekin, Oi, hor dago mineral bat, a ber, atera minerala. 3 mineral daude? A ber, orain esteo, kutxilekua. A ber, Iñaki, zer dagoan? Bai, beste bat, a ber.